Bueno, arratsalde on guztioi, ongi etorri Donostiako Zinemaldiaren 78 ediziako prentsa aurrekora honetara. Gaur Patria telesailari buruz hitz egingo dugu eta horretarako bere ekipoa daukagu gurekin. Aquí tenemos a las Hemen ditugu Ane Gabarain eta Elena Irureta eta ekoizlea Miguel Salvat eta sortzailea, zuzendaria Aitor Gabilondo. Baita ere gurekin dugu zorionez, lehen hilaretan dago talde teknikoaren eta artistikoaren beste parte bat. Jose Ramon Soroiz, Mikel Askurain, Eneko Sagardoi, Susana Baitua, Loreto Maulean, Iñigo Aranberri, Iñaki González eta kompositoria musikagilea Fernando Velázquez. Txalo bero bat denontzat eskerrik asko. Asteragoaz prentsa aurrekoarekin, nahi duzuen eskua altxa, galderak duzuen ontzat. Nik hasiko nuke esanez, atzo elkarrezketa bat irakurtzen ari nintzen, Aitor Gabilondori eginda, eta esaten zuen telesailak Patria zuela izena, baina Matria ere izan zitekela. Asko gustatu zitzen den kontzeptu hori. Oso galdetu nahiko nioke, bai Aitorri, bai Aneri eta Elenari, nola hurbildu diren pertsonaia hauetara. Azkenean ideia hau jasotzen dute Euskal Matriarkatuarena. Eta baita ere, Ane eta Elena dakidanez, aspalditik daramatzate lanean, 2 eta 1 garaitik, Elena eta Ane, bai, 30 urtetik gora, bai, Jose Ramonekin eta beste jende batekin. Eta nola eraman duzue haintonu desberdina duen gauza batean lan egitea, bueno, gure registrotik aparte dagoen horretan. Bueno, bai, egia da, Elenari eta niri gehiago asoziatzen zaigu komediarekin, telekomedia asko egin dugu, eta egia da oso lotuta gaudela registro horretara, baina uste dut asko gozatu dugula lan horrekin. Eta egia esan, aukera paregabea izan da. Eta aukera eman digu Aitorrek horretarako eta oso pozik gaude. Eta egia esan asko gozatu dugu. Uste dut, ez da Elena, bai, asko gozatu dugu lan erregistro honetan lan eginez. Laguntza handia izan dugu zuzendari batzuen aldetik, Oskar Pedraza, Bizkarre eta Aitor Gabilondok ere lan egin lagundu digu. Bai, ze ezaugarritze, argazkiak, dena zen aldekoa. Beraz, horre jartzen gintu, asko laguntzen zuen. Pues somos vascas, tenemos una edad, hemos vivido mucho y bueno, pues Patria es algo cercano. Patria da zerbait hurbila, oso hurbilak zaizkigu pertsonaiak, egoerak, oso ezaguna zaigu, beraz. Baina nola nahi ere, gauzari hor barruan duzu. Yo también, es que lo ha dicho todo ella, lo que iba a decir yo, o sea que nada, de verdad que son... Pip, pip. Eta registro asko ditu, lan egiteko, eta gainera, dena eginda zegoen. Beraiekin hau da, gusartu ginenean, hor zegoen karakterizazioa, pertsonaia ondo deskribatua zegoen, eta gainera egin izan ditugu entxeguak, Aitorrekin hitz egin dugu. En el que estábamos... Eta puntu batean denak ados geunden, hori hola zela pasatu gabe. Hortik bera, eta, bueno, pixka bat gera, bueno, oitura dugulako biok, txiribitonarena egitea. La verdad es que yo muchas veces, cuando estábamos en makillajean geundenean, bueno, lana bukatzen zuten eta esaten gendu. Bueno, jadanik egin da dago, orduan, zer egin behar dugu, gelditzen zaiguna. Pertsonaia hor zegoen, hau da, 150 egin da zegoen. Beraz, niri, bueno, lan hori errazagoa egin zait, ze zenuen gauza hondirik egin behar. Benetan zen historioan sartzea eta egin bartzen nuena. Bazenekien zer egin bartzen nuen, eta atera egiten zen. Eta gero kobratuz. Eta kobratuz, bai, kobratuz.
Bai, zer gehiago eskatu daiteke, luxuosoa da, eta gero ez dakit talde lana ere egin dugu, oso gustura lan egin dugu batzu besteekin, zan lankidari begiratzea eta erraztu egiten zizun asko lana, eta uste dut hori oso presente izan dugula, benetan lan egitea, eta tripetatik gainera, bai, egia da. Lan egin dugu maitasun askorekin, oinazte askorekin, tripetatik aterata. Eta, bai, dena ematen. Beti bezala egia esan. Bai, dena ematen dugu, baina emaitza, batzuetan ez da beti ona izaten. Hemen ere asko nabaritzen da. Pasatuko naiz, galderetara, seguru pila bat daudela, hasiko naiz handik, eskerrik asko, Alemaniatik. Hori interesatzen zait. Errazagoa da Euskaldun zareten aldetik paper hauek egitea, eta nik uste du zuetako bakoitzak modu desberdinean lan egin duela. Interesatzen zait pixka bat nola izan den zuretzat esperientzia hau. Oso aberasgarria nire kasuan asko. Bai, bizi izan duzu, baina ez zara hainbeste busti, benetan ikusten duzun arte aurrez aurre, hori egin behar duzu. Eta ikusten duzu, egoera horretan, beti pixka gainetikan pasatu zara. Ze 40 urtean gertatu den guztia eszena batzuetan laburbilduta dago. Beraz, ez dakit, nolabait situazio bat esartzea, behar bada beti ies egin duzu, zara ikusi barru-barruan, egoeraren barru-barruan, eta bai, niretzat izan da esperientzia oso aberasgarria pertsona gisa. Bai, niretzat ere bai, eta gero uste du denontzat, baina mugitu egin zaitu barrutik asko. Egon dira momentu batzuk, Helenak esan duena, erregresio momentuak, batean, sekuentzia batean, manifestazio batean, autobusak erratzen ziren eta esaten zen duena, ama. Eta hor dago zure oroimenean, niretzat ere oso aberasgarria izan da, eta ni asko ukitu nago barrutik, ze egia da inmertsio lana egiten duzuela. Eta leporaino sartzen zara, eta lokatzera botatzen zara. Barkatu, arratsaldeon nik galdetu nahi nioke Aitor Gabilondori eta gainerakoi, ze sensazio dituzue zuek publikoan erakutsi ondoren lehen aldiz. Eta lehen gunean, Fernando Aranburuk esan zuen artikulu batean, zure bere liburua Patriak, zuen etxaiekin jaiotzen zela. Jakin nahi nuen, ea zuek zenekiten Patria eteresaiak etxaiekin jaiotzen dela. Bai, arratsaldeon eskerrik asko. Nik ez dut sekula pentsatu, ez dut inoiz hori entzun. Nik uste dut historio hau, fikzio historio badala, gogorak hartzen ditu egiazko situazioak, baina fikzioa da, ez dakit etxaiak dituen edo ez. Baina nola nahi ere, eztabaidak irikitzen baditu, eta iritziak irikitzen baditu, eta kontrobertsiak irikitzen baditu, nik uste dut asko dela, telebista sail baterako, eta beti uste dut osasuntsua dela hori. Egia esan, nik ez nuen ikusi, pasearen amaieran sartu naiz, oso tentsoa zelako niretzat, eta nik entzun dudana izan da, gustatu dela, eta momentuz publiko gutxik ikusi du, ikusiko dugu aurrerago nola funtzionatzen duen. Pozik gaude, harreraz, baina barkatu etetea, Aitor, baina pixka bat erantzuteko zuzenean ikuste dute arrakasta handia izan dela. 8 atalak erakutsi proiektatu dira, eta guk beti esaten dugu Patria dela sail ausarta, baina gehiagoan eserita zeudenak. Ze goizeko ordu batetan bukatu zen gutxi gora bera, eta eten bat egon zen, ze dena segidan ematea ezinezkoa zen, nik uste nuen mundu guztiak alde egingo zuela, eta han gelitu zen mundu guztia. Eta nik uste dut benetan ikaragarria izan zela. Bai, hori esan nahi nuen bai.
John Hopewell, Varietikoa. Lehenik eta behin, zorionak izan duen harreragatik. Nik uste dut zinemaldi honetako lehen arrakasta izan dela telebista sail bat, eta zorionak horregatik. Nire galdera da atzo Woody Allenen filman par egin zion zinemagile frantziar bati, esaten zuena bere hurrengo filma zela bakea eragitea ekialde hurbilean, baina egoera honetan, sailaren egoera honetan, zuek uste duzue aurrera egin dezakela edo lagundu dezakela nolabait adiskidetze handiago egon dadin Euskal Herrian? Hala espero dugu. Nik uste dut, historia kontatzen ditut, eta nik uste dut, eta oso konbentzituta nago horretaz, betidanik, ez bakarrik serio honekin. Batak besteari historia kontatzea nik uste dut osasuntsua dela, sendatu egiten gaituela, nolabait behartu egiten gaituela posizionatzera gauzak beste toki batzutik ikustea. Uste dut hau sail honetan gertatzen dela, eta hori ona da. Muga horiek hausten dira, aurreiritzi horiek gehiago historia honetan, non oinazeak, posizioak nolabait atrintxeratu egin dituen, eta hori badakit niri gertatu zaidelako, aurre egin behar izan diodanean historia honi, toki askotatik kontatu behar izan dudalako, ulertu oinazea eta perspektiba pertsonaia desberdinetan. Gehiago interesatu zitzaidana izan zen, 9 pertsonaia zeudela, eta bizi zutenak errealitate bera oso modu desberdinetan, eta gainera denbora igaro ala gauzak aldatzen joaten ziren. Hori da niri iruditzen zaidana interesgarria. Eta telebista sail batek azpimarratzea ezakit opari bada ikusiko dugu, baina ambizio pixkat neurrez kanpokoa da, hau da telebista sail batek hainbeste denbora eta gero mugitzea, baina norbait tokatzen baldin bazaio, balio baldin badu ikusteko besteen sufrimendua ulertzea, nik uste dut aurrera behin badela. Gainera gustatuko litzaidake telesail honek animatzea, kontakizun gehiago kontatzen, beste angelu askotatik, eta aberastu egingo dutenak narrazio kolektiboa, anitza horixe baita azkenean helburua. Kaixo? Niri gustatuko litzaidake une batez insistitzea. Zuk nahi duzu telesail honek historia gehiago kontatu daitezen gai honi buruz, ze puntutaraino berbada amnesia kolektiboa badagoen euskal gizartean gaiari buruz ez hitz egiteko, eta ze puntutaraino gaur egungo gazteak benetan badakiten ze gertatu den, zertzen eta. Ni gizarte honetako parte naiz gainerakoak bezala, eta naiz sentitzen eroso gizarte hau kritikatzen. Ez amnesia, oinazea da. Zaila da aurre egitea honi guztiari, urte asko dira. Zailtasun urte asko dira, ez da inerraza hitz egitea. Itun bat zegoen elkar bizitzarako urte askoan zehar, kuadriletan, familietan, baitere lan tokietan, hau da saiestu egiten zen ziren hainbat gai, eta orain jada hasi gaitezke hitz egiten, eta nik uste dut interesgarria dela hitz egitea eta nabartzea automatikoki posizionatu gabe. Hau da niri iruditzen zaidana interesgarria, baina telesail bada, eta galderak botatzen ditu ez erantzunak. 3 urte egon ondoren telesail hau egiten, galdera asko ditut oraindik, eta uste dut hori dela, fikzioa dela. Garrantzitsuena da hitz egitea, eta ez arrazoia izatea.
Arratsaldeon, bi galdera Aitorrentzat. Gustatuko litzaidake pixka bat hitz egitea egoki eleberriaren adaptazio prozesuaz, eta baita ere hitz egitea ze garrantzia duen horako proiektu bat izatea, nola kolaboratu duzu, egokitzapen prozesua luzea izan da, hainbat fase izan ditu, lehen da bizi gidoien kobertura, egia esan hori izan zen erosoena, zeni bakarrik nengoen, eta bakarrik egiten nuen. Eta enuen hainbeste jenderekin hitz egin behar, eta gero proiektu aurrera ateratzea, hori izan zen parte intentsoena, ze pertsona gehiago sartu ziren, hasi ziren hitz egiten, zorionez HBO-ren babesa izan du, Felix Bizkarret eta Oskar Pedraza, eta aregindu nintzen, transmititzen, guk egin nahi genuena. Eta haiek aldi berean, gainerako departamentuekin, antzezleekin, prozesu oso intentsoa izan da, beraiek esan duten bezala, asko ukitzen gaitu. Baina beti pentsatu nuen egin bertzena izan zen historia kontatzea zela alek eta zintzoenen. Eta HBO-ren lana, HBO-rekin egin dugun lana atsegina izan da, ez genuen elkar ezagutzen, elkar ezagutu dugu, sobre la marcha, esaten den bezala, eta oso zintzok izan dira nirekin, denbora eskaini didate niri, eta bitartekoak, eta errespetatu egin dute guk egin nahi genuena, eta uste dut hori dela gakoetako bat, eta horregatik pozik gaude emaitzarekin. Ez dakit Miguelek zerbait erantzi nahi duen, bere ikuspegitik. Egia esan nire papera katalizatzailea da, hau da pegamentua da HBO-ren eta Patria talderen artean, eta Aitorren ikuspegiren artean, eta bere lana izan da babestea etengabe Aitorren erabakiak HBO-n mandatu agri bat dugu, jatorrizko produkzioak egin nahi ditugu, Patria oso elementu garrantzitsua da, agindu mandatu horretan, badakigu gai hori delikatua dela, serioa dela, komplikatua dela, eta gai delikatua dela ikuspegi, inoiz izan dako ikuspegi batetik, ikusentzunezkoan, gaur egun arte, horregatik HBO hori interesatu zitzaion historio hau, eta niri zehazki Aitorrekin izan dako elkarrezketetan, saiatu gara, errespetatzen Aitorren ikuspegia, eta ekoitzi utzi dugu frivolitatea, utzi dugu batera Aitorrek eta bere taldeak hartu zituen erabaki horiek guztiak guk babestu egin ditugu, ulertu egin ditugulako eta partekatu egin ditugulako, eta bestalde antzezle taldeen aukerak hemen dauden nagusiak euskaldunak izateagatik, eta baita ere musikagilearena, baita ere argiaren autua edo jantziena edo antzezleak berberak izan daitezen oso garai desberdinetan, hori guztiak dira oso meditatuak, oso pentsatuta diren ideiak, eta uste dut denak direla puzzle baten zatiak oso ondo ahokatzen direnak. Ni noski subjektiboa naiz iritzi honetan, baina uste dut eta mundu guztiak iritzi bat izango du, eta iritzi guztiak subjektiboak izango dira, baina nik uste dut gehien bat izango direla telesailaren alde. Telesailak estatistikaren ikuspegitik gehienek porrota egiten dute. Hau da, disolbatu egiten dira oso azkar denboran. Eta uste dut Patria izango dela salbuespenetako bat. Elkarrezketa hau eragingo dutenak, Aitorrek esan du, garrantzitsuena ez dela arrazoia izatea, baizik eta hitz egitea. Eta uste dute Patriak horretan lagunduko duela, prozesu horretan. Eta entretenimenduaren ideatik pixka bat arago, badakigu friboloa dela gure elkarrezketetan, eta hortik harago uste dut Patriak balioa duela, zalantzarik gabe. Zenbateraino uste duzu dela, edo aldatu dezakela fikzioak errealitatea kasu honetan, zeren telesailak egiten du hainbat hamarkada atzera, gertakari historiko jakin batzuetara, eta orain hainbat hamarkada beranduago,
belaunaldi berriek Euskal Gatazka ezagutu ez duten belaunaldiek jasoko dute historia hori fikzioaren bitartez, orduan memoria ariketa bat ere badelako, ze ikuspegi duzuen horren inguruan. Bueno, horrela bata berazgarria izango da, ez? Gero beste hau kontatu, historia hau kontatuta dago, hau eta gero beste hainbat historia ere kontatuko dira, eta, bueno, beti aberatsa izango da, ez? Ez dakit, nik behintzate hala ikusten dut. Nik ere ikuspuntu bada, Aitorrena edo Aranbururen kasu honetan, gero Aitorrena, eta hemendik aurrea gehiago egongo diala espero dugu, eta hitz egingo dela, segun eta zer egiten nahi den bitartean. Atzo, irtetzerakoan, komentatu jot Aitorri, emakume bat, etorri zitzaian, esanez, hau eskoletan jarri behar dela. Bueno, berari zitzaion, ze jende gaztiak etzekila zer gertatu dan. Eta, klaro, baka hor, eta, baina, nipentsatzen dut, ez hau bakarrik, beste ikuspuntu batzuk ere, hor egon behar diala, ez? Ezin da horreldia pasa, ez ere pasa ez baliz bezala pasa da, eta jakin behar dute ze pasa dan. Ez dakit nik horrela ikustet. Historia kontatzeko aukera eta, bueno, askatasuna daukagula, ez? Eta, bueno, ikuspegiak asko dira, eta seguru danak interesgarriak dirala. Sí, bueno, yo quería preguntarle sobre todo... Ni galdetu nahi nioke Aitorri ze iritzi duzu, edo nola eragin dizu aste honetako argitalpenak konparatzen duenean Fernandoren liburua eta Iñaki Rekarteren biografiarekin. Bueno, ni afektatu? Bueno, zertan ez, egia esan. Ni lehengo beste liburua ere irakurri nuen, duela denbora bat, ez dakit noiz, eta ez dakit, egia esan, ez dakit iritzirik horri buruz. Ez dagokit niri egia esan. Necesita mikrofonoa mesedez. Mikrofono hori gabe ezin dugu itzuli. Ez dakit zehazki zeintzen egoera, baina koronavirusak dena aldatu du, gainera berak ez da hemen bizia, Alemanian bizi da, beraz ez dakit zehazki zeintzen asmoa, ea hau ote zen. Barkatu, berriro galdetu nahi dut. Errealizazioan, errealismoarekin jokatu duzue. Itzekingo zeniguke pixka bat horri buruz, uste dut azken urteetan, batez ere zineman ideia bat izan dugu. Zenbat eta dokumentalagoa izan, artelanago handiagoa dela. Baina uste dut hori arriskutsua dela noiz, pentsarreko astean esan duzunean, fikzio obra bada. Baina egiazko gertakizunetan oinarritzen dena. Eta uste dut hau oso ondo ikusten dela pantailan. Esango zeniguke pixka bat horri buruz, errealismo horri buruz, ez duela zinbeste dokumentala izan behar. Nik uste dut egoera oso hurbila dela. Oraindik eta hor badago gogorapen emozional handi bat guztiongan. Eta irudi asko daude, irudi asko ikusi ditugu telebistan. Gai edo historia honi buruz, eta orduan oso garrantzitsua zen niretzat impresioa benetan sendoa izatea, fuerte izatea, eta hori irizpide bat izan zen hasieratik. Hau da, eta ahalegindu gara aplikatzen guztian, ez bakarrik argazkian, baita ere eszenatokietan, antzezleengan, interpretazioetan, eta gero sentipen hori izateko. Sasi dokumental bat izateko, baina fikzioa da eta nabaritzen da. Eta ez dago inolako zalantzarik, ze pertsonaia guztiak asmatuak dira. Eta fikziozkoak dira. Baina impresio hori behar genuen. Hau da uste dut lagundu egiten diona kontakizunari. Eta lagundu egiten duena. Arratsaldeon, nik galdera bat nuen Aitorrentzat, eta bi antzezlerentzat. Hau da zein izan da Patriaren zatia gehien edo hobekien kontatu nahi zenutena historia osoan edo islatuta gelditzea nahi zenutena. Ni lehenbizi? Bai, Aitor. Bueno, niretzat zalantzarik gabe
Istorio asko daude, batez ere pertsonaia berriak, istorio gurutzatu asko daude, baina niri gehien interesatu zitzaidena izan zen hasieratik eta amaiera arte, eta gaur ere oraindik, ze bidaia egiten duten bi emakumek, normalak, arruntak, bi prestakuntzari gabeko bi emakume, bi etxeko andre, bidaia bat egiten dute, eta hurbiltzen joaten dira lotxati hasieran, oinaze handi batetik, bakoitzak bere oinazea du, eta bidai hori argira egiten dute, argirako bidean, hainbeste sufritu ondoren, eta hori da gehien interesatzen zitzaidana. Eta besarkada burdinezko, besarkada hori azkenean elkarri ematen diotena, zentzuak izan zezan. Horretarako garrantzitsua zen, ulertzea ze bidaia ekin zioten bi emakumeek, bai beren senideek ere, eta hori da niri gehien interesatzen zaidana, inolako zalantzarik gabe. Ez dakit, niri antzezle gisa gehien kezkatzen induena zen, ez dakit, Mirenen pertsonaia nahi nuen, estereotipora, gaiztoa, sorgin bat, ez dakit. Eta nik kezkatzen induena zen, pertsonaia hori eman nahi nion, ez dakit, gizatasuna. Hau da, pertsonaiak, giza dimentsiorik ez izatea horrek eskatzen ninduen. Eta ia horretan obsesiboki lan egin dut. Hau da, pertsonaiak izan bertzuen benetakoa, aragizkoa, hau da, pertsonaia bat. Ulertzea bere samintasuna, bere oinazea, bere baldartasuna. Zergatik esaten dut egiten du esaten duena. Ez dakit. Bai, nire kasuan ere, bi adin desberdin genuenez, karakterizazio desberdinak, ez da lehenbizi gaztea eta gero nagusia, gaztea, pixka bat gazteago, baina, jauzi hori egun batetik bestera ematen zen agian. Eta horrengo gunean zen kontrakoa, gazteagoa. Beraz, zure burua kokatu bartzen nuen. Hau da, ze bilbide egin dut, denbora honetan, 30 urte pasa dira, eta bizkat kokatu egin bartzen nuen zure burua. Ze gauza etzen bakarrik fisikoa baita ere emozionalki. Hau da, emakume hau nola dago animikoki. Eta bukatzen da, hain depresiboa izan, ni bere buru barruan sartzen da, eta etzaio zertxori interesatzen munduaz bakarrik bere burua, eta bakarrik nahi du barkamena eskadi ezaioten egin diotenagatik. Eta berba da, jauzi hori da, baina lehen esan dudana. Hain landuta zegoen, eta hain babestua zegoen, hain argi zenuen eszena bakoitzean egin bertzena, azkenean ez da hain zaila izan, ematen zuen bezala hasieran bakarrizketa horiek, altu hitz egiten dutenean, hau da, bata hilerrian bakarrik eta bestea saninaziorekin, hau, ematen du kirrinka egiten duela, baina hori horrela egin beharko da pentsatzen duen, edo jarriko dute off ahots bat, edo glups esaten duzu, horlaxe egin behar dut, hau nork sinestuko du, baina lehen da bizitzuk sinestu behar duzu, eta beraz prozesu hori, bai, denarekin bat zoan, zezu hilerrira zoa, zirtzen zainean ja bustita zaude, zapatilak ja bustia, blain da, eta ara iristen zarenean, eta oraindik ere ura zurruzaka duzula, eta hor esaten duzu, ja gogoa dutea hitz egiteko. Hau kontatu egin behar dut. Eta gero zuk sinetxe egiten duzu, esaten duzu, ez zait han arraroa iruditzen bakarrik izatea, ze gero nik ere erratiarekin hitz egiten dut, esate baterako, esaten dio danean isiltzeko. Hau aspergarri gutxa da, kendu egiten dut. Beraz, azkenean ez da hain arraroa, eta saninazioekin hitz egitea, emakume hauena biziraupen hutsa da, hau da, ez da psikologoa juten, eta orduan bakoitzak hitz egiten du bere gaiari buruz. Psikologoan aurreztu egiten dute dirua. Amaitzen joango gara, baina beste bi galdera edo. Zorionak benetan proiektuagatik, nik galdetu nahi nuke, Aitor, alde batetik, nola izan da casting prozesu hori? Luzea izan da, komplikatua, baziren izen batzuk argi zen dituztenak, ze ez dago zalantzari, denak zoragarri daude, eta harritzen hau denak hain ondo ateratzea. Eta gero bestalde,
ea prestakuntzaren bat egin zenuten, banaketa osoarekin, eta pentsatzen dute rodaje hau intentsoa izango zela denontzat, eta ea entsegurik dagoen, reparto osoan. Bueno, kastina, irakurri nuenean, biak etorri zitzaizkidan gogora noski, nuen inolako zalantzarik izan, baina jakin behar nuenean egin nahi zuten edo ez. Eta nik behar nuen kastin oso nik enuen nahi pertsonaiek euskal emakume bat eraikitzea, beraiek bat bere ikasi dutenarekin etxetik, eta ezagutzen dituzte pertsonaia hauek, ulertzen dute ia ezinezkoa zen imaginatzea euskalduna ez den horbait, tonu horrekin hitz egingo lukeena, edo maitasun, zakar horrekin hitz egiten duenan, berdin du hori hitz egiten dioten, Sarinazioari, Ilobiari, berdin du. Eta bere ala etorri zitzaizkidan gogora, gero kastin bat egin zen, eta denek ezagutzen ditudan ez gero, txikitatik ikusten dituen, telebistan ikusten dituen, ja zarragoan nintzela, eta asko miristen dituen. Ramon Soroiz, Mikel Askurain, Eneko Loreto, Susana, Jose Mari gehiago kostatu zitzaigun, egia esan, ura aurkitzea, baina azkenean aurkitu genuen, eta oso pozik nago. Niretzat hori da balio handiena proiektu honetan, telesail honetan. Askok lagunak dira elkarren artean, askok komediatik datoz, eta horrek lagundu egiten zidan. Eta proiektua zari ginela, hasten zinen berari buruz hitz egiten, eta, nik uste du bera ja danik komediatik datoz, eta solemnitate hori pixka bat arindu egiten zutela. Eta naturalitz egiten zutelako lehen esan duena, bakarrezketei buruz nik ere banituen zalantzak, nola galdituko dau bi Andre hauek? Hain lurrekoak direnak, ematen du lurperatuak daudela, eta nola egiten dute, gero errealismo magikoa ematen du, batek santu batekin hitz egiten, eta beste batek, hilobi batekin nola enkajatu behar zuen horre guztiak. Baina hain naturalak dinenez gero, pentsatu nuen, ondo galdituko da, eta horrela izan da. Eta funtsezkoa izan da. Eta gero elkarrekin egindako lana, zuzendariekin izan da, Felix eta Oskarrekin, entseguak egin ditugu, eta hori zuek erantzun. Iritsi ginenean grabatzera, jadanik lan asko genuen aurreratua, eta dena ja entsegatua genuen. Eta erdia guk eginda, eta gainerako inguruan genduen jende guztiarekin, ez lan ikaragarria egin dute dena etzegoen egin da, ez aurreko lan handia egin genuen. Jadanik joan ginen gioiak aztertu genituen, ikusten zer esken egin izekegun, nola berastu, kendu jarri, nik uste dut lan egin dugula. Ez genuen zerbait ulertzen, Aitorrekin hitz egiten genuen, eta denok, akordio batera iristen ginen, esateko, hau hola da, eta ez dago besterik, ez gehiagorik puntu horrela da. Horrela besterik gabe. Eta inolako iskamilarik gabe. Baina errealitatea hori zen. Azken galdera, sentitzen dut, baina azken, kaixo denoi zorionak, talde guztiari galdetu nahi nioke Aitorri, sorkuntza prozesua bandarekin, Fernando Velázquezekin, hau da nola inspiratu zinaten, berarekin lan egiteko, ze emaitza oso ona iruditzen zait. Bai oso ona. Berak Fernandok esan dezake, hor dago, baina mikrofonoa beharko luke. Gainerako departamentuekin bezala, nik uste dut irizpide orokorra, nolabait esateko, zen inork ez zuen gailendu behar. Denak izan behartzun profil sendo batekoa. Baina exageratu gabe, ez interpretaziorik eta musika eta realizaziorik gabe, baina dena egon zedin historiaren zerbitzura. Hau da,
oso dentsoa zena, azten bali mazera aztertzen, alde askotera joan ziteken, kontrola galtziteken, eta nik uste dut horrela izan zela, eta musika, lekin gauza bera, guk jarretu genuen irizpideetako bat izan zen, ez genuela inor gonbidatu nahi, besterik gabe, nahi genuen sentitzea ikusleak bizitzen ari zirena, eta gero nahi genuen, musikarekin asumitzea eta lixeritzea inola ere ezer bultzatu gabe, edo obszenoki bultzatu gabe inolako sentimenturik berez sortzea, eta lan bikaina egin duenez, eta oso ondo hitz egiten duenez berez Fernando, hitz egin dezala berak. Bai, berkatu. Mila esker galderagatik, Elenak oso ondo esan du, lana egin da nuela, nik ere lana egin da nuen, beti ere, niri filmak ematen zidan informazioa, filma dituko diot, behar nahikoa zen musikarekin erreakzionatzeko eta ulertzeko noiz zen nahikoa. Eta naiz eta analogia oso propioa izan, nik ikusten nuen, haragia ona baldin bada, buelta eta buelta. Ez da olio asko edo saltxari jarri behar edo gatza gehiagiri utzi behar zaio berez izaten. Eta kasu honetan, zorionez Euskadiko orkestrarik izan dugu, ikur taldea tamen, baita ere, abes batza zoragarria, eta emaitza emozionala egin dugu, baina barrura begira. Eta horrela gelditu da, eta eskerrik asko epatzeagatik. Irutzen bazaizue hemen gelditze utziko dugu, txalo bero bat mailan daudenentzat, eta bai talde osoarentzat ere bai.